irakasleak. Zenbat aldiz esan duzute, ze ondo bizidien hauek, lautxoakin, eta 3 hilabete oporrak. Entzun, irakasle ordezkoa zea, delegaritzatik deitzeizute. Bai, ondarrura, egun baterako ondarri bitik, bale, oso ondo. Zu ondarrura goizeko 9:00 Euskaldun zarra naiz sartzen zea. 4:00 atetzen zea, pentsatuz, Lazkauko barnetegiko matrikulazioa non itzen da? Han, ulertu ezun, hitz bakarra izan dia egun, non agur, alaitz eta palu, besteik ez. Delegaritza. Bai? Aurrezkuntza. Bale, aurrezkuntzara sartzen zea, eta 24 ume irutzen zaizkizu 250. Ipuina kontatuta gero, esaten diazu, venga, marrazkitxo bat ingo dugu politiak. Eta hor, intimidade momentuak ateratzeko unea da. Maitanek deitzeizu eta esateizu. Eske, andereño, gaur goizean amatxonan joan, eta ikusi eta amatxo begiratze ondo induten. Braga puskatuakin bakarrin marra bat ipurditik sartu bazakara, eta hau da atxatxok indiola, pla, hola tiratxinatu ezela. Orduan esate dezu. Ze ondo pasatuten gaur goizean etxe hortan. Hola iten dezu, eta ikusten dezu, 12 erdi bat ume falta zaizkizula. Olain, eta derrepete, pam, atian, etortzen die, 4 ume busti-bustiak esanez, komuna dago, handik, segundo batea, etortzen da, Maria, kamiseta utxian. Utxa da, kamiseta bakarrakin. Eta esateizu, andereño, garbitu dutzen da ipurdila. Eta esateizu, Maria, segi, 10 minutu atetzeko, benga, ba, guazen. Atetzen zea kanpoa, eta esaten dizute. Bai, oso ondo, pixka guztidia, baina ezer, lasai. Hemendik ikusten duzu Maitaneran bat esaten diozu. Tangakin ondo, baina zu isilik. Barrura zuaz, eta komuna jaso eta listo. Delegaritza, bai? DBH-ra oso ondo, azkeneko A ereduko gelara primeran, gizarte, bale, eskerrik asko, gizarte, zertzen hori. Goizeko 3 arte egoten gea, biztanle piramidiak, klimogramak eta Europar Batasuneko lurraldeak begira. Goizeko 8:00 gaude gure apuntiakin, eta sartzen zean bezain pronto trauma hau da. Buah, tío, qué asco, tío. Ya viene, tío, la de Guizar, tío, no me digas, tío. Sartzen zea instituto bateko gela, eta hau da, a ber, etze kontuatzen hau bilak utzi diola, o zer? A ber, baten roiada, pum, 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 hor, eta han sartzen zaizu, liderra, pum, pum. ¿Qué pasa? Holako begiradakin, eta esaten dizu, soy Johnny Motos. Eta orduan ulertzen diozu Michelle Pfeifferri en Mentes Peligrosas. Oain, justifikatua aldegu 3 hilabeteko oporrak. A ber, esan azute, bestela gure buruaz beste inbar dugu, a ber. Listo.